egit, ez da? Bueno, lagunak, ongi etorri gure zirkura, enatiko zirkua da, enatiko musika bandarekin, eta lehen aurreratu dutzueten maura, lagun asko izango ditugu gaur hemen. Lehenengoa gure ikusi zentzu dian. Ai! Hombre, gogo gaixo jarri ala, ez ditut orkestuko, Gure ikusi zentzu dian. Ai! Hola, bai. Hola, ya da beste rollo bat. Bueno, ba, a ver, aitor ondo esaten duten, Sikano italiano zen bengido, Sonno divolare, bai, ondo ez da gutxi gora, abestiakin agurtuko ditugu. Gimnasia rimekako gure lagunak lider zuzendaritza dauka. Lider, txalo, lideri! Oso politxea. Presa usai, aurrera, gimnasia rimekako gure lagunak. Txalo!